Bai, bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko etortzeagaitik eta gurekin egoteagaitik. Ongi etorri topaketa honetara, nirekin daude gaur hemen, Alicia, Txandategi, bat festivalaren zuzendaria, Iñaki López de Aguileta, kultura zuzendaria, eta justo Ezen Arro zuzendari ordea. Badakizue ez dugula aukerari galtzen, sektorearekin, elkartzeko, iritziak trukatzearren, eztabaidatzearren, kritikak entzutearren, nola ez. Gaur, gurekin daude ere, Jonander Urresti, Matxalen de Pedro, Igor de Cuadra eta Josu Zubia, ongi etorriak. Hemen elkartu gara hain zuzen, bat jaialdia ospatzen dela baliatuz, elkarri entzutearren eta elkarrekin gogoeta egitearren dantza eta antzerki garaikidearen behar izanez eta geroko desafioez batez ere, gure ingururik hurbilenari begiratuz. Egoera honetan, oraingoan, euskarazko ekoizpenez jardun nahi izan dugu haien zirkuitoez, haien Euskadin zabaltzeko eta agertzeko aukerez eta gure herrialdetik kanpo duten aukerez. Sin duda, el Festival BAT es el marco ideal para abordar nuevas reflexiones y debates sobre la situación de las artes escénicas en Euskadi. Las producciones en euskera, sus circuitos y sus posibilidades de difusión en Euskadi y, cómo no, fuera de Euskadi. Ya conocéis que BAT es un programa que siempre ha sido fiel a una constante y ha tendido la mano a los y las artistas y compañías locales. Creemos, estamos convencidos de que apostar por el talento más cercano, como el que nos acompaña hoy, ayuda a que éste se desarrolle, nos beneficia a todos como sociedad y colabora a que crezca y se consolide. Como administración municipal, administración cercana, estamos convencidos del papel que jugamos y debemos buscar aquellos recursos que ayuden a impulsar nuestro ecosistema cultural y así aprovechar ese conocimiento, capacidades y talento. Y predicamos con el ejemplo en esta edición del BAT de 2021, están en el programa 20 compañías, de las cuales 10 son vascas. Hoy tenemos aquí una representación de esas compañías con las que tenemos mucho que compartir, mucho que aprender, mucho que discutir y entiendo que mucho que debatir. Nire heldutik, honekin amaitzen dut, bai, Aliziari emango diot hitza, bai, aurkezpenak egiteko. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko guztiei, hemen egoteagatik. Dakizuenez, aurtengo jaialdian bi emanaldi programatu dira euskaraz antzerki euskaldunak. Eta nahi izan dugu gaur hemen biltzea konpainia bi horiek, ez. Orman Poster nace en 2010 de la mano de Matxalen de Pedro e Igor de Cuadra, produciendo piezas escénicas contemporáneas y experimentales, y se ha centrado en los últimos años en producir sus trabajos en euskera, fiel a su compromiso por la cultura local. En 2019 se integraron al colectivo Maite Aizpurua, Jonander Urresti y Santi Agirrezabala, primeros titulados de arte dramático de Dantzerti, dotando así al colectivo de nueva personalidad y frescura. Y así han creado su primer trabajo en conjunto, Antígone de Secharen Beharra, premio en los encuentros de teatro de Azpeitia 2020 y que pudimos ver ayer en este escenario. Jonander Urresti, bermeotar gaztea, filosofian graduatua, eta esan bezala dantzertin lehen promozioan graduatua da. Eta arte eszeniko kurtso osagarri ezberdinak egin ditu irakasle erreferenteekin. Gaur egun, proiektu artistiko pedagogiko ezberdinetan murgilduta dago, interprete moduan Arriagako produkziotan lan egin du, Madrigales eta Faces ikuskizunetan eta telesailetan ere aritu da. Hurrengo proiektua, Teatre de Tximerez frantziar taldearekin burutuko du, Fabio Rubiano kolonbiarraren zuzendaritzapean. Izan ere, Orman Poster EASE, Euskal Antzerki Zalen elkartearen ikusle klua proiektua koordinatzen ari dela, eta honetaz hitz egitea ere gustatuko litzaigukela gaur. Honen helburu eta ardatzak ezagutzeko. Eta hemen daukagu ere horregaitik Josu Zubia, Euskal Antzerkizaleen partaide dena. Beraz, beraiei emango diegu hitza, beraien lanez hitz egiteko eta nahi ditugun galdera guztiak egiteko eta elkartrukatzeko.
zuen txanda. Bai, kaixo, bai. Egunon. Eskerrik asko, guretzat ohore bat izan da berriro ere bat jaialdian eszenatoki batetan txokoa izatea. Atzo eskaini genuen hemen Antigone edo ezetzaren beharra, zeina 2008an Arriagantzokian estrainatu zen, eta oso pozik izandako harrerarekin, baita ere Arrobiko lagun eta esen teknikari guztiek emandako laguntza eta prestutasunagatik. Eta, esan beharra dago antzeslan honek egiten duena dela greziar Sofoklesek idatzitako antzerki klasiko Antigonaren bertsio libre bat dela, bai? Antigona da antzerkian historian gehien bertsionatu den antzeslana eta egun etzegoen euskaraz eszenaratua. Eta hor ikusi genuen guk aukera oso polit bat, legearen eta moralaren artean sortzen diren dilemez hitz egiteko gure kontestu eta gaur egungo Euskal Herri honetan eduki ditzaken oi hartzunak baita ere eszenaratzeko eta publikoarekin konpartitzeko. Eta, hau esan da, ez dakit inork galderari duen, bestela gero egingo ditugu galderak, ez? Pasako diot hitza Jon Anderri gaur daukala emanaldia. Ondo. Ni Jon Ander Urresti nahi, bermiotarra nahi, eta, esaten dut hau, garrantzitsua da, zen nire obra hau Bermeoko Tribiz baserrizen inguruen sortutako antzerki dokumental bat da. Tribiz baserri hau historikoki, oindala mende pare batetik nire familia izen da, eta gaur egun ruina bat da. Eroritxe dau, bai erentxa kontu batzu gaitxik, eta bai, gizartien gabizelakon pairatzen generazio aldaketa bat, eta ja antzerkizek ez. Baserrizek beren funtzinue galtzen du ez, ezta? Orduen, esango nauen, dala antzerki dokumental bat, saiatzen dana, ondarien inguruen hausnartzen, hau da, zer usten diguten, da guk zer utzi aldun, eta esango nauen, dala, ondare bai modu material baten, eta bai modu inmaterial baten, ez da, bai ekintzak, praktikek, gure atxitxe eta muman gorputzek, eta baitxe gure oroitzapenak, gure sentimentuek, eta zelan kudeatu guzti hori, no? Azkenin niretzako da dolubet, baserri horren eriotzari dolubet, eta, hori esan aldot. Bai, esan. Zure bakarreko lehen lana. Bai, hori da. Ni orain dela 3 urte graduatu nintzen dantzertin, hau izen zen nire gradu amaierako lan moduen aurkeztu dodana, gero bai hemen Arrobian, eta beste Eusko Jaurlaritzako diru laguntzekin aurrera eruan alizen dute proiektu hau, kanpo begirada moduen bai Orman Posterreko Matxalen da Igorrokin jotez, eta bai, momentuz, badabilz boluk urteten, uste dut hau 12garrena dela, hasi que posik, Euskal Herriko zirkuituen mobiten abil, eta da oso gustora lehenko lan honegaz. Gero Alizak esan da mura, Josu naiz eta EASetik nator, Euskal Herriko Antzerki Zaren elkartetik, eta ikusle kluba aurkeztuko dugu, egitasmo barrisa. Eta, esateko, EASeren helburua beti izan dela alde batetik, euskarazko antzerkigintza edo, euskarazko teatroa bultzatu eta bisibilizatzea, eta izenak esaten da maura, antzerki zale, elkartea izaki, antzerki zaleekin zer landu badagoela hausnartu dugu azken denboran. Eta zaletasunean sakontzeko eta parte hartzea bilatzeko, zalen parte hartzea bilatzeko, ikusle kluba izeneko proiektua abiatuko dugu. Eta, zer da ikusle kluba, ezta? Euskal Antzerkigintzan eremuan, publikoa
publikoa antzerkiarekin harremantzeko bide berriak esploratzeko proiektua da. Eta horrez gain, publikoaren hausnarketa kitzikatu eta antzerkia hurbiltzeko bide berriak zabaltzeko ahalegina egingo duen egitasmo bat. Eta hori hain zuzen ere, hemen aurkeztu nahi dugu. Bilbon, alde batetik zirkuituari begira eta 2022ko bateri begira. Hala ere jakin, Euskal Herriko beste hainbat herrietan ere egongo garela, eta beste jaialdi batzuetan ere bai. Eta aipatzea ere bai, hainbat elkartek eta norbanakok elkarrekin lan eginda aurrera eramango dugula hau dena, eta besteak beste, Orman Poster, Metro Kuadroka Sormen kolektiboa, eta beste hainbat lagun. Eta hoxe, izango dira, halako topaketa batzuk, non publikoarekin egingo diren, halako aurretik, antzerkia ikusi aurretik, antzerkian bertan eta antzerkiaren ostean egingo diren halako topaketa batzuk, badenon artean, horren inguruan hitz egiteko, espazioak halako dinamika batzuk egiteko, dinamizatzaile batzuen laguntzarekin, eta uste dugu, zaleekin lantzeko bide berri bat irekiko duela honek euskal antzerkian, eta gogotsu gaude, horretarako. Igor, zuk zer? Zerbait gehitu nahi baduzu, Igor? Bai, azpimarratu, EASeko kideok batez ere antzerki gila garela, kritikoak, hau da, antzerki sormenaren inguruan interesa dugunok, eta guztion artean proiektu hau, herri ezberdinetan garatzen joango garela eta metodologia hori zehazten eta partekatzen. Eta helburua da, hemendik 2 urtera, gure esperientzia hori nolabaiteko dokumento edo gida deitzen dugun erraminta kutxa bat, non beste norbait batzuk, beste testu inguru batzuetan erabili ahal izango duten. Beraz, helburua da, hau bizi eta dokumentatu garatu eta gero partekatu berriz ere jende artean. Galdera bat daukate. Eta pentsatzen duzuen zaretasun hori arriskuan dagoela, edota, bestalde, pandemiak izan duen eragina eragin horrek zeozer berri ekarriko digula. Ez dakit kasualidadea dan, baina proiektu jaio da pandemiaren zehar. Eta nik uste dugu, asmatu behar ditugula harremanak pizteko eta sustatzeko modu berriak. Parte hartzeko ere formula berriak ez, eta kultura bizirik mantentzeko, noski zaindu behar dugu gure ondarea, baina ere ausartek izan behar gara gauza berriak asmatzeko eta proposamen berriak gizarte aldatzen ari dan gizarte bateri eskaintzeko eta proposatzeko. Eta bide horretatik uste dut lotura baduela ikuslekluak eta ia zer gertatzen den honekin. Beraz, ikusten duzu, ezta? Beharskotzat ikusten duzuela ekimen hau, ezta? Bai, gainera, ekimen honek hain zuzen be, hori alako, erakusten digu edo, publikoa, guretzat beti izan da alako ekintza pasiboa bezala, ezta? Joaten gara zera, eta honek bai ikusle klubak, bai adirazten digu edo aditzera ematen digu, publikoa ere izan daitekeela antzerki obra baten eragile aktibo bat. Eta nola aportatu dezaken publikoak, bai hori da publikoaren papela aldatzea, eraldatzea, aktibo bihurtzea eta bere sentitzea obra horrekin egin daiteken zerbait. Beraz, obra ez dela hasi eta bukatzen eszenatokian, baizik eta publikoak eman diezaiokela beste. Nik galdetuko nieke guztiei,
askotan hitz egin dugu zenbaitetan, zenolako bizitza duen euskarazko lan batek Euskal Herrian? Hombre, azken aldian hainbat konpainien artean komentatzen ari gara, ze bizitza duen euskarazko lan batek Euskal Herritik kanpo. Hori ere galdetu nahi nuen. Eta hori nik uste dut konkistatzeko daukagun zerbait dela, Bai. zeren naiz eta ez dakit beste hirigune, ez? Madrid edo Barcelona batean agian, baina hemen ez gaude ikuslegoa ez dago bat ere ohituta, goititulatutako beste hizkuntza batean den antzeslan bat ikustera, ez? Arriagako programazioan, ointxe bertan, aspaldi izan da azkenengoa, ez? Eta nik uste dut zinemaren munduan ja ohituago gaudela, baina antzerkian hori falta dela pixka bat, ez? Eta askotan komentatzen dugun zerbait da, zergaitik itzuli behar dugu gaztelerara, ez? Ze polita izan daiteken ere, ulertzen ez duen norbaitek goititulatuta euskarazko antzeslan bat ikustea, ez? Espainian zehar edo nazioartean. Nazioartean segurazki errazago, baina ez jakinda gaztelera zerba egiten geuk, ez? Badirudi itzultzea, ez dakit, beharrezkoa dela edo. Bertsio bat egitea. Hori da, ez? Eta, bueno, Euskal Herrian dagokionez ere, ez da erreza. Honen inguruan adibidez, Teatroko Iñaki Ziarrustak, ez, beti zenbakiak ataratzen ditu maira. Eta esaten dago, hainbat antzokik bakarrik programatzen dabe euskeraz, edo hainbatek bakarrik bi, nik ez dakizkit buruz, zenbakiak. Baina bai, badago ere retizentzia edo kupo batzuk, eta bueno, horrez gain, zirkuito batzuk, ez? Zeinetan sartuz gero, erreztasuna dituzun, ibilbide luzeago bat izateko, eta bar, ez dakitzuk. Nire esperientzize zuena baino laburra da, orduen honetaz gitxiago dakitz. Bai, adibidez, nire kasuen, kurioso itzen daz, nire obra hau bizkaieraz da, uste dotelakon dokumentuen parte bat alakon, ez, Bermioko baserri betalakon, eta horrek ja zailtasunek moten dauz Gipuzkoan edo Araban programateko, ez da. Orduen, bueno, zer esanik ez, euskerak eta maile estatal baten. Gero esango nauen, bentset guri esperientziz eta, bueno, Orman Posterra ez da bilazten, bai ni bai, edo badagabiz zirkuito barri batzutan sartu nahien Orman Posterregaz eta egize da, sartzeko dakozun aukerarik errezena da, norbait ezagututie, edo itxie beste proiektu bat herri horretan, badibidez guk Orman Posterregaz mediazioak egiten duzulakon Antigono metodogaz, eta kizer, egize da, dauela, norberak imidau esfortzo asko topateko testu ingurubet non zure antzerkize sartun. Badauela lan doble bat horretan. Ematen dau, eta antzerkitik ateratzen ari zaeten generazio barriak euskaraz egiten ari zaretela gauzak, ez? Bueno, danataritago, beba esango txut. Bai, egize da, dantzertin bentset delengo generazioetan, dana etxik ezin jote egin berba, bai, bastante argi esan dozkuin irakasliek, euskal sormena potentziateko eskola bat ala, ez dala horren beste eskola bat interpretaten ikasteko, ez dakiz horretarako badauzelakon alternatibek, bai Euskal Herri zen bihar zana dala sortzaile euskaldunek, ez da horretarako nik, oso ondo ikusten dauen eskoli horretan hori izan bidela beran funtzinuez, azkanien interpretazio ikasteko Madrilen, Bartzelonan badauz alternatibek, bai, euskera sortzen ikasteko ez dauz alternatibe, eta zentsu horretan egize da, guk 4 urtetan behintzet aukeri ebadakule eitzen duen dana euskera zitzeko, euskera sortuteko, eta hori inok ezintxula ukatu. Beraz, bai uste dut, ez dala kasualidadie, badibidez guk lehenengo generazioko hiru orain Orman Posterren gabizenak eta beste hainbet. Hiruretako solo bat euskeraz, hiruro gabiz
bertoko hautsek astindu nahi zen, eta da hori. Bai, eta elkarte bezala bada gai bat asko landu duguna hau, euskarazko antzerki baten bizitza Euskal Herrian. Izan ere, hau, delako, esan ezagun, lurralde bakarra edo euskaraz egin daitekeena, ez da? Hau da, gure lana eduka, handicap edo sorte hori, bakarrik eremu hontan egin aldana. Eta askotan izan da, euskaraz ez dela asko sortzen, eta bar, ez da? Baina egin genuen ikerketa bat hori Euskal Herri mailan eta konturatu ginen ezetz. Eta geu ere harritu ginen, eta uste baino gehiago sortzen dela euskaraz. Eta orduan, bai uste dugu sortzaileak hor ari garela lanean, eta falta direla beste espazio batzuk non hori erakutsi, eta hor Jonanderrekin bat nator, ez da. Sortzaileek hori beteta hori lanean dago, hor makinaria hori martxan dago, eta beste espazio batzuk badauden arren lan horiek erakusteko gehiago falta dira. Bai, eta hori arduraz bizi dugu elkartetik behintzat. Apur bat, hainbat gauza lotuz, pentsatzen nengoen nola ikusle klubaren moduko ekimenak edo adibidez Bilbao aurrera barne guk institutuekin ari gara lanean, gero ikasle horiek antzokira eramateko, edo kanpotik elkarri daitezken antzeslanak goi tituluekin, hau da, badaukagula hainbat aukera aberasteko eta antzerkiaren ulermen hori edo hurbiltzeko modu horiek indartzeko, ez? Badudela, horan, ikidaigun begirada positibo hori eta eraiki korrori, uste dut, bai. Eta esan, kasualidadez, ari gara Etxepare institutuari esker, itzultzen Antigonen testoa frantsesera. Hor, kontakturen bat, eta, nahiko gendun benetan, eroan, Euskal Herritik, harago ez. Bai, zuk aipatu duzunari eutziz, ze izango litzateke azkenean hori, hizkuntza sistemaren papera, kasu honetan hori. Ikasleak antzerkitara hurbiltzeko edo ekartzeko, ze izango litzateke hori, hizkuntza sistemaren papera. Edo rola, bai. Zer egin behar dugu? Hezkuntza. Eske, guk mediazio proiektua Norman Posterren guretzako apur bat bizefaloa den gauza bat da, edo bi aurpegi dituen, edo bi helburu desberdin dituen proiektu bat da. Ez da bakarrik ikuslego berria sortzea, zeina noski baita ere ez, ez da bakarrik esatea antzerkia edo teatralidadea nolakoa izan daitekeen, zen gu kontziente gara gure teatralidadea, ez dela beste konpainia batena eta alderantziz, ez? Eta horrek aberazten du Euskal Herriko panorama. Orduan, eure IBS, hau ere teatroa data. Hau, beitu, zuen teatro egiten ari zara, ez? Zure irudiari hausten ari zara. Bueno, holako gauzez gain, guk sinisten dugu artea eta antzerki egintza eta batez ere jarduera esperientzialak ikasteko. Edo zer mundua ikasteko eta errealitatea ulertzeko erraminta bat direla, ez? Orduan, guretzat interesgarria da ez goaz antzerki klase bat ematera. Guretzat interesgarria da teatralidadea erabiltzea, beste zerbaiten inguruan hausnarketa bat egitea, zeina haien kurrikulumean dagoen. Zeina filosofiako irakasleak egin zezakeen klasean, ez? Osea, edo psikologiakoa, edo euskarazkoa, edo... Orduan, guretzat hori da berazgarria. Azkenean, haiek ere beste ikasgai batzuetan hausnartzen egon daitezkeen gauzen inguruan hausnartzea gorputzetik eta ekintzatik. Eta lotura horiek sortzea. Hor guk kultura sailetik ari gara batez erolako proiektua garatzen, eta erronka da hezkuntza eta kulturen sailek elkarrizketa hori, ez garatzea, badaude ereduak beste herrialde batzuetan eta, baina, hemen uste dut, oraindik zabaldu behar den edo, egin behar den bide hori,
pendiente dugulaz, eta ulertzea artea eta hezkuntza nola elikatu eta nola hori uztartu daitezkeen, ez? Galderarik, edo zerbait gehiago esateko? Baden, ikusiko dugun bi antzelan hau direla eta galdera apura zorrotza. Antzeki dokumentala, gure ondarea bultzatzeko antzeki dokumentala egiteko baserrira eta nekazal kulturara jotzea ez da topiko egia. Edo alde bezatna, aldetik bat dago obra hori, eta dago bestea Antigona, holan ondari etxala dena, hori aberazgarria da, gazogiak landu behar dira, edo... Ez dute galderi zehazki ulertu. Zuretzako galdatzen zer ezen? Ja topiko gia badan niretzako. Topiko gia. Bagizan ez dakit. Hori da, zuk bizi izan duzu mundua delako, baina hori herritarron gana heltzeko modua da, kultura hori. Claro, kontu da, nik ez duten pentsa antzerki dokumental bat ingot eta baserriz erabilkot. Sino que ni hasi nintzen nire etxeko gai batzuk plazan jartzen, ez da, edo aktibatzen, eta konturatu nintzen antzerki dokumental deitzen den gauzer bat dauela oso ondo bideratu aldauena nire obria. Ez dakit, egiz esan nik ez dut ikusi inoiz antzerki dokumentali baserrizen inguruen, igual hobeto informabina ebe bai. Bai, esango nauen, saiatuten garala, ni saiatuten egila behintzet, ez lar topiko izeten, ez da obra bat lar kontaten dauena, hau da, ez da lan pedagogiko bat, edo gu dauena publikoek jakitzie zehazki zelan eitzen zan baserri zen, ez dakizer. Gehiz hau da, bai erabiltzen dutez nire atxitxe eta muman ekintzek, bai erabiltzen dutez erramintzek, azkenien hor imaginario bat sortzen dalako, eta sobretodo materialak errealak izatiek uste dut balore asko moten txolakon pieziri, bai batez be uste dut importanti dena ikustie ni kasunetan aktorie eta baserri horren gainbera bizi dauen sujetue, ikustie komuniketen material horrekin eta hor sortzen den emozio, erlazio, afekto, nostalgia, oza uste dut ondoin jeba dauen, eitzen dutena, publikuri heldu biharko zadatxola dokumentu esaratago sortzen dizen dokumentu emozionalak, afektibuek, eta de hecho niretzako garrantzitsue da esati hori dala ondarie, ez? Ez jutie ruina batera, ikusten zu plakan, tribiz adibidez, Bizkaiko baserreri zarrenetarikue da, gaur egun ez dau, bai, lehenkok fondera zinuen 1500 badauz harri historiko batzuk 1285 bai, hori, arkeologo baten txako garrantzitsue da, bai, gizartintzat orokorrien ez dako balorerik plaka bat emitzen zu, eta listo, museo baten balizo dago, ez da. Uste dut benetako balori edala, horreri garrantzi bete motie, eta, sobretodo, etorkizunerako erabilera bat motie, ekonomiatik aratago. Ez da itxeran bat ez ozer. Nik gehituko neuke, justo galdetu, ondarea bai zure lanean, eta gure kasuan, bietan hurbiltzen gara, ondarearen balio horretara, bat klasikoa dan literatura goraipatua dan bidetik, eta ez da erraza izan gu nola baiteko gauzatzea hori gauza konkretuetan, eta Jonaren ondarea justo dator beste muturretik, ez? Bere herri eta baserri galdu baten materialako erreskuratu eta kontakizuna bilakatzeaz. Badauka hemen ondarearekin biak zerikusia, baina biak oso modu ezberdinetatik bideratuak, ez?
dago besterik, ez? Bueno, eskerrik asko zuen ekarpenengatik. Eta, bueno, ikuste dut lan sama daukagula egiteko, eta ondo dago. Eta egia da beti elkarrizketa batetik gauzanak sortzen direla, eta ikuste dut kasunetan ere sortu egin direla. Y bueno, os agradezco las aportaciones. Yo creo que de un diálogo sincero y fluido siempre salen aportaciones y cosas para nosotros para apuntar y para intentar acometer. Y si me permitís, yo finalizaría con esto último que comentabais, ¿no? Quizá la creación, no solo en el teatro, en las artes en general del siglo XXI, no es tanto los temas o los argumentos, que quizá a lo largo de 21 siglos ya están prácticamente agotados, sino las nuevas formas de expresarlos, de entenderlos y darlos a conocer al gran público, ¿no? Quizá los grandes temas de la humanidad ya estén escritos y dramatizados, pero las formas, los lenguajes contemporáneos, pues son yo lo que creo que más apreciamos a día de hoy, ¿no? Beraz, eskerrik asko zuen lanagatik, eta aurrera. Bai. Aurrera.